Dantzan egitea oinekin kantatzea omen da. Ildo horretatik abiatuz, Olaeta baleteen ondare historikoa, artistikoa eta sentimentala ere biltzen duen erakusketa antolatu dute Bilbon. Amets baten koreografia izeneko erakusketa honetan, Segundo Olaetak sortutako izen bereko baleten konpainiaren historia kontatzen da, argazki, jantzi, musika eta kuadroen bidez. Bere ibilbidearen hasiera ezagutzeko 1926 urtean kokatu behar gara bere jatorrizko herrian Gernikan hain zuzen ere. Bueno, beran lehenengo izentasun izan sakristeun moduen. Da handik hartu ban musikeko kontu ez, da gurutze zan musikelari izan, hola, da batek etorzen ez torzan, Severo Altube, etorzen Gernikera, bera profesor moduen da musika moduen, da genera, esan dugu izena, banda moduen, ez da, da hartu ban gure aita, beran distipuloa, beran lehenpie. Da orduen, arek esan zon, are bote ban, joan zan, Barcelonara ikasten, da hain gazte, ez da izen bat urte gazo nio, 18 urte gaz intzon, zu direktore, Bernikeko bandan zu direktore intzon. Da gero, hola joan zara purapurke, da ganera aukiben izena, eke bezen bierrak, holako goze zentzioak, eke bezen teatrotxuek eta holakoak, ez da. Da aukiben izena, ijiji, ajaja. Lehenengoko grupoa, ijiji, ajaja izen zan. Ijiji, ajaja. Da gero altubek... Pero pentsaban, apubete ino la hori izena, ino sentido. Ez da la serizioa de pintzoien, elai. Alegres golondrinas. Da hortik, gero joan zana handikuten, klasik mozfazen aitek, da dantza, musika, jasau zer espresion, danetarikoan. Hala ere, gerrak bidean harrapatu zituen, eta beraz, garai hori bizi izan zuten bestelako lagunak bezala, hauek ere, garai horrek ekarri zituen aldaketetara egokitu behar izan ziren. Handik etorzan gerra, horrek gerrak eron eskun, frantzire. Da nixen zan, haupelako ezitarik ikusenan, hainbeste bat urte ikusenan, bueno, grupoa taldeek ebazen urte bi. Da gu familiek egaz 5 urte jo gusenan, frantzizen. Gero Parisera pasezien. Parisera noreskun, ez da ize paseran, Socorro Rojo. Egun ginen fabrike baten, gorroiek kasu. Chokolate fabrik. Eupelako fabrik izen zan. Da joate ginen besatara, gobeti izen zara elixekoa guruek eta bat, da orduen penie motzonan fabriken, da euren lekoen un patronato egizete zen, bakizu, elexik eukiken dugu baleku bete batuteko genti eta, da orduen antxe hartuzkun berak. Da han esatuzkun berak, ez dok Cardenal Verdier, orduen izen zana más importante. Pariseko Cardenal da beren benpien hartu dozkune. Orduan egon zan formeta liga por los niños vascos. Por los refugiados. Gero ja, alemanak sartu zielez, orduen bajatu inzien berantz. Ezoiko baleta da Olaetan ikusi eta ikasi dezakeguna. Izan ere, euskal folklorea eta balet klasikoa bateratu egiten dituen eredu berritzailearen aurrean gaude. Erakusketa 4 atal ezberdinetan banatuta dago. Dokumentazioa, arropa, ikus-entzunezkoak eta musika. Da, pelotari bi honen bile dabi, neskien bile. Da bat adoa Ameriketara, da bestiek batxitik.
baina Ameriketatik dator, da, bueno, urtetan deu, kaixarranka, urtetan deuan beste jantza. Da, honek diseinuak, hau iban Eduardo de la Sota. San Miguelen Errentxinagoko damak, damas maias, izena aukibien. Da, un homenaje a la dama de Anboto. Maio, la dama. Bai, Maietzeko Andreak. Bai, klasikoa, soldaditos y muñecas. Hori de atabala. Etxi libreinek ejote ban, hori, Ameriketan. Daude, soldaditos y muñecas, de Strauss. Hau izen zan olako musika, minue, dantza olako cortesano de palacio, muy francesa. Mundu osotik zehar ibili den konpainia izanik, hainbat dira bidai luze horietan bizi izan dituzten esperientziak eta baita ezagutu izan dituzten pertsonak ere. Batzuk hori bai, beste batzuk baino ezagunagoak. Joan genien, nire anaia Bitor eta ni joan genien, lehenengo jiran, eurek egon zan festivala bat barkuen, ez da, da orduen presentezkoen eure, da izen zan, bueno, txarrena da, Bitorek esan, izu horri zendana, no presentezkoen, Bitorrek, nire konturitu, pentsau bez, bera izango danik, da ez da, behak izun horri zenda, Humphrey Bogart, da gero bera gazan, bine. Zeo zer nabarmendu behar izatekotan, zer izango litzatekeen galdetzekotan, birritan pentsatu barik erantzuten dute. Garrantzitsuena da balete euskaldune da klasikoa, uniek. Guken jogu baleta uniekaz. Klasikoa, ez da ikunduen badau, baletan bat, enjabenik uniekaz kopelia da laboata juju. Erakusketa martxor arte izango da ikusgai Maria Diaz de Haro kaleko 11. zenbakian kokatuta dagoen ondare aretoan.